Bueno, OneDrive erabiltzeko bi modu daude, bai? Lehenengoa nabigatzaile bidezkoa da, alegia Firefox edo Google Chrome edo beste nabigatzaile bat zabalduta, eta bestea aplikazioa mahaigainera jatsi eta bueno, internetera konektatuta baldin badago, bai? Lehenengoarekin hasiko gea, bai, eta mahaigainerena beste bideo batean ikusiko dugu, bai? Bueno, hezkuntza sailak Office 365 paketea eskaintzen dugu, bai? Eta hor barruan dago OneDrive. OneDrive gordailua da, hau da, artxiboa gordetzeko lekua da, bai? Eta Google Driveen moduan edo oso antzeko funtzionatzen du, bale? Bueno, erabili ahal izateko beharrezkoa da irakasle.eus kontua eukitzea, bai? Kasu honetan nik ipini dut nire kontua, eta orain pasaitza ipiniko dut, bai? Bakoitzak berea behar du. Vale. Saio hasita mantendu nahi duzu egindakoak bukatu ostean? Bai, ala ez, bueno, nik ez. Vale. Hau zabaltzen zaigu, eta hemen goian klik egin ezkero, Microsoft 365ek eskaintzen dizkigun, bueno, hainbat aplikazio azaltzen dira, bai? Haien artean, Outlook, OneDrive, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, eta bar, bai? Baina, bueno, gaurkoan OneDrive buruz arituko gara, bai? OneDrive sakatu, bai? Eta hemen azaltzen zaizkigu hainbat aukera, bai? Ohikoena da nere fitxategietara jutea, bai? Fitxategi asko azkar eta kostatuko zaio dana kargatzea, bai? Bai? Bueno, eta funtzionatzeko era bada zean iguala, OneDriveen iguala. Artxiboa daukat hemen, partekaturi ematen diot, eta kopiatzen dut esteka, bai? Esteka hori edo lotura hori itxasten dut nahi duen lekuan, eta norbaiti bidaltzen diot, norbait horrek jasoko du mezua eta mezuan nik txertatutako esteka, eta haren gainean klik egitean, nire artxibo hori ikusi ahal izango du edo deskargatu. Eta hori da dena, ikusten duzuen moduan, Google Driveen iguala da, bai?